gaur homosexualidadi eta naue, pilpili, no? Akalien. Baina horren denboran, azten. Ataratzen azten. Ateratzen azten. Eta gu okin gaino hartu emona gente bateaz, da extraoficialmente, baina apoietan juten ginen manifestazio eta Bilbora el orgullo bai, lehen gutatik izo, juten ginen. Apoietan. Zuek apoiatu zenuten eganen sorrera. Sorrera, bai. Kontatu zure apurtxo bat. Bueno, hori eganen sorrerarako Goizabin toki bat presentazio ofiziala egiteko. Ezekien nun, zaunizta hori kulturretxien edo bestean juten zara eta permisio. Baina orduen ez eguen olako ezer. Eta eskatu zuen toki bat, baiten azena, alixabien aniki eta baiet, anidabien. Erraen sorrera, oficialmente, kaleratu zanien, Maritenen basartzen izan. Dugan. Bai, guri beste grabaketa batetan, Jose Julian Bakedanak esaten digu, zuek asko lagundu egin zeniotela egami hasieran, eta oso eskertuta daudela. Eta lehenengo jornada de rayos libres, euskadikoek, eguan hilzien. Edo, zuk bazer. Perdona, gazo, Claro, momentu horretan mobia guztietan gauden ginen, gu ez ginen irratiko hori, baina. Aminekin bu.